Kaixo lagunok, zuekin berriro ere Mari Maistra, Euskaldunen kezkak, zalantzak eta galdera guztiak argitzeko prest. Tira, edozein zalantza galdera edo kezka izan da euskeraren gainean, galde diezadakezue, bai, eta nola, emaila erabiliz. Bai, galdetu abildua marimaistra.com. Antxe, ara bidali emaila eta erantzungo dizuet. Horrela egin digu koro lagunak. Irakurriko dizuet bere emaila. Kaixo Mari Maistra, galderatxo bat daukat egiteko. Hiztegian ez dut gauza hundirik aurkitu eta. Zer da zuk aldatu? Ezer nahi baino gehiago dago? Entzun dut hitz hori, baina ez ukaldeko gauzekin erlazionatuta, baizik eta ardura moduko zerbaitekin, baina ez nago ziur. Eskerrik asko koro. Eskerrik asko zeuri pitxin, bai. Ai, koro maitxia. Pena pixkat ematen didazue. Sukaldatu ez da euskarazko hitza. Bai, erabiltzen da, badakit, baina asmakeria hutsa da. Ai, beti berdin, beitu. Gauzatxo bat esango izut. Nola esan dezakegu hori euskara jatorrean? Modu asko dauzkagu. Batetik, janaria prestatu, bazkaria egin, afaria atondu, modu asko daude. Baita, kozinatu ere. Bai, badakit batzuek, arituko zaretela horroaka. Kozinatu, bai, hori da forma tradizionala. Ez gaitezen Sabino Arana, baino garbizaleagoak izan. Bueno, koro pitxin, badakizuk ez daukazuna errua. Beste galdetu didazu, ea beste zan nahiren bat ere badaukan. Entzun duzulako beste gauza batzuekin. Bueno, orduan ere gaizki erabilita dago, bai? Baina gauza bat izango dizut. Esateko azpijokoa egin, edo bestela gauzak atondu, moldatu, esateko erabili genezake, baina mesedez. Ez erabili, sukaldatu! Ai! Zuk ez dakezu errua, bakitz. Bueno, hau gerta ez dadin, berriro ere, araotxo bat erakutsiko dizuet. Hartuko dugu gatza. Bai, gatza. Eta ikusiko duzu ze arau erraza. Gatz zuria, gatz lodia, garbitu gure hiztegia, ekarri gure hitz jatorrak, eta eraman urrun bestiak. Ikusi duzue, zein erraza den? Bai, horrelakoa gertatzen zaizkizuenean, zuek ere egin dezakezue etxean. Bai, hiztegia garbitzeko. Arau erraza. Har dezakezue edozein gatz, Euskal Herrikoa bada. Hobe, adibidez, Leiz Gatzagako dorletatik ateratakoa, edo Añanatik, edo Nafarroako, edo zein gatzagetatik. Eta egin, oso erraza da. Bai, ikusiko duzue nola erabiliko dituzuen gure hitz jatorrak. Eta lagunok ez ahaztu. Euskararik onena hitz egiten dena. Eta Michelin izarrek bidean eta jatorduetan argi egin diezazuetela. Agur!